Iñaki. Kaixo, egunon. Egunon. Ondo, zu ezagutu zaitut eta pozik nago, lagun berriak egitea beti ere da pozgarria. Mila esker etortzea gaiteko. Ez da ezer. Noraizteko aztea edo nungo aztea. Matia kalekoa. Donostiako, Antiguoko Matia kalekoa naiz. Eta ja badamazkit urte asko altzan bizi naizela. Bai. Eta ilustratzailea zera, baina zergatik hasi zinen mundu honetan. Barruko indar batengatik. Bereziki haurtzaroan nire barrenak askatzeko eta adierazteko modu bat zen marraztea eta marrazkearen bitartez nire emozioak eta nire mundu guztia askatzen hasi nintzen. Eta gero urteekin nire bezaroan batez ere, nire bezaroan argitaratzen hasi nintzen eta ohartu gabe profesio bihurtu zen. Eta gaur egun baditut nolabait ere bi mundu, ezta? Alde batetik nolabait ere mundu profesionala eta publikoak ezagutzen duena, eta dakat esparru pertsonala edo hain ezaguna ez dena, ezta? Baina, marrazkia da nire ardatza. Ze teknika erabiltzen duzu esan dezakegu marrazteko? Nire izakera zuhaitz bat bezalakoa da, eta beraz ditut adar desberdinak, ezta? Erroak, saiatzen naiz erroak ondo zaintzen, eta bilakara bat eukidet, ezta? Gaur egun digitala eta digitala ez dena erabiltzen ditut, ezta? Eta orduan alde batetik oharrak hartzeko xota xume bat eta paper xume bat aski da, ez da gehiago behar, zure barrenak askatzeko edo ideak jasotzeko. Eta gero bestetik, azken urtetan esperimentatu dudala, bai digitala eta gero ere linograbatua, akrilikoa, urmargoa, teknika desberdina dauzkat, ez da. Esan bezala, oreka bat bilatzeko bai plazerra eta bai ogibide bezala, bai. Zerratu ondo pasako zenituzke egunean bagoitzen? Zenbat ordu diozu? Bolada ditut, beste zereginak ere baditut, orduan ez dut izaten beti nik nahi nukeen denbora guztia marrazteko, ezta? Orduan bolada ditut, ezta? Saiatzen naiz sormenaren su txiki hori beti pizturik izaten, eta hala da, baina bolada ditut, demagun, ederra litzateke, bolada ditut batzutan, demagun, goiza pasa, ezta? Demagun, lau bat ordu, eta gero ariketa fisiko pixkat, edo bolada ditut. Zer da zuretzako marraztea? Arnaz hartzea, bezala da, bai. Bizitzea. Bizitzea, bai, bizitzea, eta hori da, bizitzea. Nekeren gauza bat jakinak dut. Hemen gaude Iñaki
magutia baina baina zer da Martin. Ba, hori, nik neuk ere ez ditut azalpen guztiak, diot hori. Ba, hori, nera bezaroan egin zuzen ere ikasgelan, hasi ziren neri Marti deitzen, Martiaren abeidut abizena. Marti, Matxin, beste batzuk Martin, eta argitaratzen hasi nintzen, gazte xamar, demagun 16 urte. Bai, orduan goitizen bat jartzea oizkoa zan gara hartan, eta ordu Matxin jarri nion Matxin bezala ez. Konfientzako eta lebugoentzako egin dituzu ilustrazioa. Hori da, lehenik umore grafikoa eta komikia, hori da nire jatorria, ezta? Umore grafikoa eta komikia eta prentsan argitaratzea, hori izan da nire jatorria. Eta ero esan bezala, bilakara bat eukidet eta gero hasi nintzen ilustrazioare bai, ezta? Ilustrazioa eta ilustrazioarekin batera, poetika, koloreak, margoak, ezta? Pintura, ez? Baina hor gabiltza, ezta? Baina beti ere gauza kontatuz, bai. Baina poesia komunikabide ezberdinetan, ez? Bai, bereziki euskeraz, euskarazko prentsan, euskarazko prentsan, egunkarian, euskaldunon egunkarian, hasi nintzen, hori astapenetik, eta bai, euskaraz, batez ere, bai. Isabela bebe ezago biok ezagutzen dugu, zer egin zenuen behakin? Proiektu nagusia izan da Isabelekin ipuiak kontatu, berak ahozkotasuna lantzen du nolabait ere, eta orduan ipuiak kontatuz, eta ipuiak kontatzen dituen bitartean, nik neuk marrazki egitea jende aurrean, batekotasuna, eta publikoak ikaragarri estimatzen du jende aurrean eta batean egitea, hori ez da deskargatzerik ahal, orduan, eta egun elkarlan horrekin hasi ginean, gaztea ginela, eta gaur arte, oraindik ere aritzen gara, aritzen gara kulturetxetan, zein ikasgeletan, Baina beste gauza hainbaitatzea Isabel musu bat hemen. hori da. Beste hainbat gauza atzea ipuin kontalaria da eta ipuinak zerikusia dute ilustrazioaren munduan bine. Hori da. Kontatu egiten ditu ipuiak, hori da, eta ipui horiek eramaten gaitue betiko mundu hortara, mundu naturarekin bat egiten duen mundu hortara, Zendatu eguneko kontasuna. Zein den, barkatu, nire kontakizuna? Eguneko kontasuna. Nerea? Nik uste dut nire ardatza zaintzea dela une honetan. Oso izan da. Eta zaindu konturatzen bazara lotuta dago zainekin, ezta? Orduan, ahal egintzen naiz, errotuta egoten eta nire burua zaintzen, eta horregatik lotuta dago marrazteak, nolabait ere autoterapia bat egiten dugulako, ezta? Orduan gero, egunerokotasuna, gauza ahal egintzen naiz zaintzen, eta orduan, baditut familia ardurak eta gero ere formakuntzak ere ematen ditut eta jasotzen ditut eta gero
ale egintzen naiz, gauzak lasaiago hartzen, eta hoxe, eta gero su txiki hori beti martxan eukitzen, bai, ez dakite hori da, ikuste, taski horrekin ez, bai, gure burua zaintzea hori gauza handia da, Bueno, agurtu baino lehen, inaki proposatu dugu magazki bat egin dezakela lo único hemen zuzenean prozesu guztia ez ikusteko magazkia egingo du eta kredituetak ikusiko duzue eta zurimatik mila eta bidaleko diago musu handi bat guga ikuslea. hori da. Agur! Erakutsiko dizute zein den dantzan